Bazen behin zaleok, ze moduz? Aizue, ona etorri naiz laku honetara, eta nire aurpegia uretan ikusterakoan, Antxonekin gogoratu naiz. Ez duzue Antxon ezagutzen? Adi, entzun! Gaurko ipuina astera doa, eta zein da gaurko ipuina? Antxon hipopotamoak argaldu nahi du! Antxon hipopotamoak bere aurpegia ikusi zuenean ingiran, harrituta gelditu zen. Baina, oso lodia nago. Nik argaldu nahi dut, bai. Pilo bat, argaldu behar dut, bai. Eta hortik aurrera, erabaki zuen, bakarrik belarra jango zuela, baina, ez jaten zituen kilo guztiak, Pitintxo bat bakarrik, eta haragirik ez zuen jango. Bere lagunek jango zuten haragi usteldua gozo-gozoa, berak ez zuen jango. Argaldu nahi zuen, eta oso gutxi jan, eta egunero, ara eta ona ibiltzen zan tipi-tapa. Aizue, egunak aurrera egin ahala, argaldu zen pilo bat. Hilabete baten 500 kilo. 4.500 kilo zituenez, orain 4.000 kilo bakarrik pisatzen zuen. Oi, Antxon, baina, oso argala zaude. Bai. Argaltzen ari naiz. Nahi dut izan oso argala. Hombre, Antxon, baina oso argala. Bai, oso argala. Eta oso argala izan nahi zuenez, jarraitu zuen oso belar gutxi jaten eta kirol pilo bat egiten. Tipi-tapa. Egunero, 20 kilometro egiten zituen. Tipi-tapa. Ara uretara joaten zen, bere aurpegia ikusten zuen, eta buelta egiten zuen etxeruntz. Aizu, Antxon, ez duzu ezebez jaten. Oso argala gelditzen ari zara, esaten zion amak. Bai, esaten zuen berak, bai. Oso argala geldituko naiz. Ez, ondino ez nago oso argala. Argalagoa izan nahi dut. Ai, Antxon, baina zer esaten duzu mesedez, Baina nola izan nahi dozu ba? Oso argala. Bai, ama, argala gelditu izan nahi dut, begira. Nire besoak nahi dut argal, finak izatea, eta luzeak. Eta nire hankak ere, finak eta luzeak. Badakit, jirafa baten modukoa izan nahi dut. Jirafa baten modukoa? Antxon, mesedez, nola geldituko zara jirafa baten moduan? Ai, mesedez, jan pixka bat. Aizue, eta horrela, gutxi jaten eta asko mugitzen, lortu zuen Antxon beste 500 kilo galtzea. Denek esaten zioten. Baina, Antxon, baina mesedez, Antxon! Ze zabiz ba, Antxon, ez duzu ematen hipopotamo bat zarenik be, baina zelan izan daiteke, Antxon? Bai, nik ez dut nahi hipopotamo bat izan, nik jirafa bat nahi dut izan. Baina, Antxon, zu ez zauz burutik ondo, Ez zauz burutik ondo, Antxon, zelan izango zara zu jirafa bat? Bai, nik jirafa bat izan nahi dut. Aizue, eta uda heldu zen, eta udaren ostean, udazkena, eta udazkenaren ostean negua, eta gero udaberria, eta uda berriro, eta horrela pasatu ziren urte 2 edo 3. Eta Antxon gero eta argalago zegoen. Eta bere hankak gero eta finagoak ziren, eta bere besoak gero eta finagoak, eta gorputza ere fina luzatu egin zen. Aizue, egun batean etxera bueltatu zen, eta
hipopotamo batek esan zion, ez, zu ezin zara hemen egon. Ala, joan zaitez jirafengana, hemen ezin zara zu egon eta. Aizue, eta Antxon harrituta gelditu zen, eta tipitapa egin zuen, ara lakura arte, eta lakuan bere aurpegia ikusi, eta harrituta gelditu zen, badakizue zergaitik? Jirafa bat zelako? Ez zen jirafa bat, 2 jirafa ziren. 2 jirafa? Baina, aizue, eta 2 jirafa ziren. Nola zen posible? Atzera begiratu eta bere atzean beste jirafa bat zegoen. Katalin deitzen zen. Kaixo eta zu zelan deitzen zara. Esan zuen Antxonek. Ni Antxon naiz. Antxon, ze izen polita. Bai, eta zu nor zara? Katalin. Eta askotan etortzen zara? Bai. Aizue, gustatu egin ziren erabat. Eta handik aurrera, egunero, elkarrekin ara eta ona ibiltzen ziren, paseatzen, eta maitemindu egin ziren, eta maitemindu zirenean, kumeak izan zituzten, jirafa pilo bat izan zituzten. Aizue, danak, beraiek bezalakoak, besoak finak, hainkak finak, lepoa fina eta luzea, eta gorputza argala. Baina egun batean, alabarik txikiena Antxoneri esan zion. Baina nire alaba, zer gertatzen zaizu? Begira, lakuan ikusten dut nire irudia eta nik ez dut horrela izan nahi. Baina nik ez dut nahi jirafa bat izan, nik ez dut nahi beso luzeak izan nahi, nik ez dut nahi hanka luzeak izan, nik ez dut lepo luzea izatea. Baina nire alabatxo, ez baduzu jirafa bat izan nahi, zer izan nahi duzu? Nik hipopotamo bat izan nahi dut. Hipopotamo bat? Bai. Eta handik aurrera Antxonek lagundu zion bere alabari hipopotamo bat izaten. Eta aizue, ze holan da bizitza, norberak izan behar du nahi duen hori. Eta zu jirafa izan nahi baduzu, edo hipopotamo izan nahi baduzu, aurrera zure gorputzarekin. Aizue, gustatu zaizue ipuina? Ze leku politan, hemen ez dago hipopotamorik, edo behintzat guk ez dugu ikusi. Baina agian arrainen bat ikusiko dugu. Hemen geldituko gara arrainak ikusten, eta zuek bitartean pentsatu, irakurri eta bilatu zuen hurrengo ipuinak. Eta bidali niri, nik irakurriko dizuet. Eta hemen Oizmendi Telebistan larun batero entzun dezakezue. Aizue, beste barik, mila musu, agur! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.